Otaño uste dela abizena, zakizue, Laskau txiki, ordizien indeko grafiti bat semiak egin eta besteak produzit. Zakizue? Ai, ezakit. Ikusi eta ikasi, oso politia data. Bizina Hemen ondoan daukagun 15 metroko grafitia egiteko 8 egun behar izan zituzten, baina nork egin du 18 urteko Nestor grafitilariak. Nestor, zer daukagu gure atzean? Ba, hemen egiten ditugu gure mural gehiena. Duela 5 urte, 13 urtekin, hasi nintzen nire lagunekin, eta ginen poko ganberretez, eta eta ikusizun nire firma bat hortikan, eta kriston bronka bat azian, eta kituzun grafitero bat, eta engenun kurtso bat, hortikan ja engenun emendikan hemen gure lehenengo murala. Murala bat dibidez, ba, bai, udaletxeak karratutako mural bat izan zen. Azkeneko enkargoa nun izan da? Azkeneko enkargoa ordizin. Duela bi aste bukatu zenuten atzen daukagun ez da? Bai, duela bi aste onginan hemen margotzen, bera da nire aita Aitor, eta nerekin margotzen du. Zer daukaguna Laskau txiki bertsolaria handia da. Guri gustatzen zaigu ta baina hauek margotzea. Makina bat geneukan, elebadore bat. Nestor egontzan elebadorean margotzen, berak margotu du hormairudi gehiena, ba flipatu egiten zuen jende asko. Torkizuneko proiekturen bat kontatu daitekena. Iraia 16a joango da Huelvara margotzea ligarekin. Badago klasifikazio bat, ta lehenengo 10ak jun daitezke, ba antolatzen diren festivaletara. Hormairudia margotzen dira, bai, eta gero ateratzen zaizkia argazkiak hormairudi hoiei. Igotzen dira ligako Instagrameko horrira, boskatu daiteke. Eskertuko genuke laguntza hori ematea. Ez aztu bere izena, Euskal Herrian izar bat jaio da. Zeinen gauza polita, zuk esaten zenuen, bai artista, eta gaine ze polita zera, askotan no paretak egoten dira horre zikinduta, ez eta sonatzak izer, eta horik enduta, eta olako... Eskertzen da, eskertzen da. Oh, bai, olako eraikin bat ikustea, da zeuk esan duzuna, ez da batzutan ez eta zuna, edo piskate oten dala zarkitua, entortzen dira hauek, ordiziko bikotea, ordiziko dira, esan dute? Pasaikoa gustatu diela, bai, baina margolaria do grafiterio da, esemia eta atiak iten du lagundu. Vale. Bai, ezagutzen nuen, ikusi duanean irudia Laskagoren, Laskau txikiren irudia eta esaldia eta bai, ezagutzen nuen. Eta ze gauza, garrai batean grafiteroa zien, bori, letra batzuk gehien eta pixka zikindu nola baita esateko, baina, izuerizko artia dago gaur egun eta grafiteroen artian ere. Hemen Bilbon badaude asko, eta bai oso politxak. Gazteizen ere badira eta hiri batzuk ezagunak india, horregatik ganare, paretak eta daudelako grafitikin eta ondo markatu. Gero Instagramerako argazkiak eta ateratzera joateko lekuak eta izan dut oso oso txakata. Eta Instagramen segura azalduko dira dira gure urrengo gonbidatuak gaztiak nera talde eta mentxe daude, irurak. Kaixo erikote, Gabon!